Korrikari gabe geratu gara aurten. Galera ikaragarria da euskara eta euskalduntzearen aldeko konpromisoaren koloreekin kaleak eta errepideak ezin okupatzea. Korrikari gabe proposatzen den hausnarketa partekatu honetan parte hartu nahi dugu helduen euskalduntzearen garrantzia adieraziz. Adineko euskaldunik gabe ez dago euskararen etorkizuna bermatzerik. Euskalduntzeak aberasten egiten du. Beste dimentsio batean sartzen zaitu. Giza harremanen mesedetarako. Eskura dituzun eta ezagutzen ez dituzun balio asko aurkitzen laguntzen dizu euskarak. Duela bi urteko korrikan, etxerat elkartea osatzen dugun langile eta euskal preso eta ieslarien senideok, gure lehen hitza eta harremanetarako hizkuntza euskara izatearen konpromisoa hartu genuen. Euskararekiko konpromisoa mantentzen saiatu gara, baina pandemiak gure senide presoekin komunikatzea eta harremana izatea eragotzi digu. Aupa korrika eta animoa eka. Datorren urtean kaleetan elkartuko gara, berriro ere euskararen alde. Nahiago genuke presorik gabeko gizartean izatea hori.